Ia, zein da salduko duzuen instrumentua? Gitarra. Gitarra. Eta gitarra zenbat soka ditu? 6. Ia ba, kontatu? Bat, bi, hiru, lau, bost, eta sei. Eta zelan deitzen da gitarraren sokak doazen tokia? Trastea. Trastea. Eta gitarraren beko zatia nola deitzen da? Gorputza. Eta zer dago gitarraren erdian? Oso ondo. Oso ondo, eta zulo hori zertarako da? Sonua ateratzeko. Oso ondo. Joko duzue gitarra eskatzen bat? Jo. Ia, zein da salduko duzuen instrumentua? Gitarra elektrikoa. Ia ba, gitarra elektrikoa zenbat soka ditu? 6. Kontatu? Bat, bi, hiru, lau, bost, eta sei. Eta nola deitzen da gitarra den sokak ipintzen dugun tokia? Trastea. Eta gitarraren beko zatiari nola deitzen dugu? Gorputza. Eta gitarra horretan gorputzan zulorik aldago. Orduan, non geratzen da soinua? Barruan. Eta kanpora ateratzeko zer behar dugu? Kablea. Eta kablea nola doa lotuta? Gitarra elektrikoa. Eta gero nola gehiago? Ba, soinua bafera. Oso ondo, joko zuen pizkatxoa gitarra, entzuteko soinua? Ja, zein da salduko duzuen instrumentua? Ukelele. Eta ukelelea zenbat soka ditu? Lau. Kontatu? Eta ukelelearen beko zatia nola deitzen dago? Hori da, bale, trastea da, sokak jartzen dugun tokia. Bale. Eta beko zatia, zer da? Gorputza. Gorputza. Eta gorputzean zulori doko ukelelea? Eta zertarako da zulotxo hori? Ateratzeko. Soinua ateratzeko. Ia, joko zuen pizkatxo bat ukelen soinua jakiteko zein da? Zein da salduko duzuen instrumentua? Eta pianoa zerekin jotzen da? Eta zer emon behar diozue kolpe? Bale, ikastolako pianoa zer da? Elektrikoa? Bale, eta zer agakizko elektrikoa gala? Zer dauka? Oso ondo. Eta beste piano normala zer dauki barrutik? Eta zer dauki, soka bat edo asko? Joko zuen pianoa pixka bat soinu bateatzeko?